Ziur asko irudipen faltsua da, arrisku zerrastadari loturikoa, bi norantzkoa baita galtzada trafikoa ugari eta bizia. Galdetu dio Kepari berak ote duen gidarien joburu bihurtzen direlako susmo hori, baina bi pauso horren aurrera godoa eta ez du entzun. Arrabotzizugarria dago eta esan ohi du erdigorra dagoela leherketa baten ondoren, egia izango da. Berak bai, entzun dio putreak direla esaten. Haren parean jarri da sendagai erakuslez ari dela erantzun dio zeintzuez ari den galdetutakoan. Eta badakiela zertaz ari den, bera ere sendagai erakuslea izan zenez. Abaituak lortu zion esringekoa lanak urtebete eskaz iraun zion aurren. Denek esaten zuten bademekun bat zeukala buruan. Entzegu kliniko nagusien emaitzaz informaz zezakeela. Farmakopeako produktu guztien interakzio eta kontraindikazioaz eta sekulakoa saltzen zuela. Kepak berak egiten ditu txisteak horretaz. Orduan, komentatuetako botikinak ere gainezka omen zeuden berak saltzen zuen esring etxeko triaginon antizorgailu hormonal trifasikoaz. Laster azaldu ziren arazoak. Lanean hasi eta 6 edo 7 hilabetera hor nonbait baitua beste mediku bat zuen esamezak entzuten hasi zen. Gaitzi zitzaien botika berriez informatzeko, baino gehiago bizitatzen zituelako laborategiei salduta zeudela aurpegiratzearren. Bazekien arazoak zituela, baina laborategiak finantzatzen zuen kongresu baten klausurako ekitaldian jo zuen goia. Aretoa mukuru zegoen eta jendea koktelarekin eta ondorengo afariaren esperoan animatuta. Kongresuaren presidenteak eta laborategiaren Espainiarako zuzendariak tribuna batetik era ez formalean ematen zituzten azken agurrak entzuten.